Iruñeko Gazteluko plaza honetatik Euskal Herri osoko euskaltzalei dei egiteko datorren ekainaren 13an berriro ere hemen Iruñean elkartu gaitezen. Batu gaitezen denon artean pizkundeari bigarren txinparta batekin suspertzeko. Ekainaren 13an euskaltzale guztiok Iruñara. Euskaltzaleon garaia da. Ekainaren 13an Euskaltzale dano Iruñara. Euskaraz bizitzeko behar den dena eskatuko dugu. Zatozte. Ekainaren 13an Iruñara. 3 zutabetan banatuko da ekainaren 13ko euskaltzalen martxa. Gaur-gaurkoz euskaraz bizitzeko baldintzak eratzeko ezinbestekoak diren 3 oinarri ordezkatuz. Ekainak 13 Euskaltzale guztiok Iruñara. Bat, ofizialtasuna. Ofizialtasuna Nafarroa osoan. Ekainaren 13an guztiok Iruñara. Ofizialtasun osoa eskatuko duen zutabe bat izango da. Bigarren zutabea, hizkuntza politiketan eman beharreko jauzia aldarrikatuko duena. 3. Euskaltzaletasuna. Herritarron ardura eta eginkizuna azpimarratu ez ezik balioetsi egin nahi dugu zutabe honen bidez. Euskaltzaleon indarrarekin denok aurrera egin dezakegulako. Ekainaren 13an Euskaltzaleak Onat Iruñara euskaltzaleon martxan hortan parte hartzera. Ekainaren 13an izan dadila Iruña Euskal Herri osoko euskaltzaleen bilgune erraldoi. etorri.